espero nuke ez asmatzea, baina normalen izaten da urtero horrelako lesioren bat izaten duten pertsonaren bat edo beste izatea uda garaian, eta diodan bezala aurten ere eta udara hasiera honetan bideo grabatzera goaz ekidin litekeen bakarren bat, baina pentsatzen dugu lesioren bat edo beste izango dugula. Hau galdera ondo erantzuteko, anatomia pixka bat errepasatu beharko genuke, gure bizkarrezurrarena, bai lepoan eta bai bizkarrezur osoarena. Bizkarrezurra zurrez osatua dago, ornoz osatua dago, eta ornoek forma berezia dute. Badute gorputz bat edo kubo baten itxura duen egitura bat, kubo horren atzealdean eraztun badago, eta eraztun honen barruan bizkarrezur muina dago. Goruntz eta berantz doazen nerbioen egitura bat. Eta gero, eraztun honen eta ezur honen inguruan, badaude kako antzeko gauza batzuk, apofiziak esaten diegunak. Orduan, kolpe bat jasotzen denean eta kolpearen intentsitatearen arabera, bere energiaren arabera, kokapenaren arabera, hauzi litezke kakoak beraiek, hau da apofizia bakarrik, hauzi liteke gorputza edo ornoaren egitura handiagoa, eta azkenik eta larriena litzatekeena bizkarrezur munaren lesio izango litzateke. Lesioaren mailaren arabera, bizkarrezur muna goi-goian mozten baldin bada edo kaltetzen baldin bada, besoak eta zangoak eta lepotik bera mugikortasunik eta sentikortasunik gabe geratuko ginateke, hori tetraplegia bat litzateke. Eta lesioa berago gertatzen baldin bada, gerriak eta gerritik bera mugimendurik eta sentsibilitaterik gabe geratuko ginateke, eta hori paraplegia bat litzateke. Lesio hauek itsas ingurunean gertatzen dira batez ere. Igerilekuetan gertatzea arraroagoa da, alde batetik zorrozlea daudelako, bestetik sakonera ere adierazia egoten delako eta gainera ikusi egiten delako ondoan dagoen ez. Orduan batez ere itsas ingurutan gertatzen dira eta itsasoan bi kokalekutan. Alde batetik lehorretik uretara salto egiten den tokitan, sakonera gutxikotan eta gainera errepikatzen direnak, denok ezagutzen ditugu gure kostaldean. Eta gero beste alde batetik ondartzetan urartzean justu lertzen diren olatu handi horiek edo horilerak liratekeenak, olatu horiek bat-batean sortzen dira eta ustekabean gure altura baino handiago batetik beruntzer hori eta hondarraren kontra buruarekin jotzeko arrisku izango genuke. Horrelako gertaerarik suertatu ez dadin, prebentzioa da garrantzitsuena beti ez. Orduan, salto egitera baldin bagoaz lehorretik aldela oinez salto egin, ez sekulez buruz, eta salto egin behar baldin badugu, sakonera ezagutu. Kontuan izanik, itsasoak goruntz eta beruntz mugitzen dela, mareak daudela, eta gaur goian dagoena bihar behan egon litekela, edo gaur goian dagoena 3 ordu barru behan egon litekela. Beraz, aldela buruz salto ez egin behin ere, beti ziurtatu ingurua ziurra dela eta salto egin dezakegula. Eta hondartzan beti, urertzeko olatu handi horiek ezartu, horilera horiek ezartu, ze kolpea izugarria izan liteke eta kontrolatu gabe izan liteke. Horrelako gertaeran bat izaten denean, lehenik eta behin beti bat bira deitu beharko genuke, larrialdi zerbitzura. Ikusi ingurua ziurra den ala ezten, ze ingurua ziurrez baldin bada ezin dugu laguntzera joan, geu galdu gintezkelako. Eta ingurua ziurra baldin bada, orduan laguntza eman. Eta laguntza ematerako garaian, bi gauzaren arteko oreka bilatu behar izaten da, eta ez da erresa. Bada, mugitu ezin duen pertsona bat azkar atera behar dugula, ito ez dadin, eta hor alden moduan atera behar dugu, baina bestetik eta aukera bagenuke, atera behar dugu modu seguruan eta kontrolatu batean, mugimenduak kalte gehiago egin ez dezan. Eta modu kontrolatu batean ateratzea ez da erresa, badiot, bere bizitza jokuan baldin badago alden moduan atera behar dugulako, baina modurik balego, gutxienez 2 pertsonen artean eta modu entrenatuan atera beharko genuke, burua, lepoa eta bizkarrezurraren zuzentasuna mantenduz eta gehiago mugitzea ekidinez. Behin osasun zentru batetara iristen denean, talde bat hasten da lanean, hemen espezialitate ezberdineko pertsonek eta profesionalek lan egiten dugu. Larrialdi zerbitzuan lehen balorazio egiten zaio, ikusten da minik baden ala ezten, kolperik baden, zein botatako kolpea izan den, eta lehen azterketa egiten da ikusten da nolakoa den mugikortasuna, sentikortasuna eta zein egoeretan dagoen pertsona. Ondorenean irudi proba bat egiten da, gehienetan eskaner bat eta tomografia bat egiten da, eta horrek ezurra ikusten ondo uzten digu, ornuak ikusi genitzake, eta bizkarrezur munaren berri erdizka ematen digu edo modu nahiko xumean esango dugu. Eta gero behin hori eginda, eta aldenean erresonantzia baten bidez osatu beharko genuke nerbioak nola dauden ikusteko.
eta behin lesioaren maila jakiten denean eta bere larritasuna erabakitzen da zer egin, ez? Kontua da, bizkarrezur munean hor goruntz eta beruntz neuronak doazela, kable sorta baten moduko litzateke, hor moztuta dauden neuronak berreskuratzerik ez dago, ez hemen eta ez inun, eta mailatuak daudenak batzuk bai denborarekin. Orduan egiten dena da hezurren egonkortasuna bilatu, behar den kasuta lehenik eta behin lepoko eta antzerako gailuak erabilita eta ondoren ebakuntza bitartez, eta ondoren nerbioi dagokionean tratamentua jartzen saiatu, baina diodan moduan etendako neuronak konpontzerik ez dago, ez hemen eta ez inon munduan, ez? Eta askotan lesio horiek betirako gelditzen dira eta itzulezinak dira. Hau da, alderdi gizaterratik izan da gure lanaren zailena, ez? Besteak arazo teknikoak dira, baina hemen pertsona dauzkagu, gehienetan pertsona gazteak eta askotan itzulezinak diren lesioekin, ez? Orduan, informazioa pixkanaka joan behar da, geuk ere askotan ez dakigulako zer gertatuko den, lehenik eta behin hezurreko lesioak adierazi, espaldin bada kalte neurologikorik, hau da, bizkarrezur muna eta nerbioak ondo baldin badaude, hor lasaitu ederra hartzen dugu guk eta noski pazienteak eta bere senide eta lagunek, baina lesio neurologikoa baldin badago, hor pixkanaka esaten joan beharra dago, batzutan badakigu lesioa itzulezina dela, eta beste batzutan ez dakigu, ez den kasu horietan egia esaten saiatu, esperantzari tarte txiki bat utzita, baina beti errealistak izanez, eta horrekin jokatu behar izaten dugu, ez? Eta lesio bat itzulezina denean, eta garbi esaten dugunean itzulezina dela, borrazten da bizimodu berri bat, ez? Bizitza berri bat azten da, pertsona gazte bat, gerritik bera edo lepotik bera mugimendurik eta sentsibilitaterik ez duena, horrela bizitzen ikasi beharko duena, badira zentro espezializatuak ere, bizitzak aurrera jarraitzen du, baina egia da, askotan egoera dramatikoak eta oso gogorrak izaten direla.